Bai, egunon. Bai, gure planteamenduaren arabera, eskolak euskararen erabilera sustatu nahi baldin badu, gutxienez motivazioa eta ahozko gaitasuna landu behar dugula oso garbi daukagu. Zer gertatzen da, motivazioaren inguruan hasten garenean, orain zuzenean motivazioarekin hasiko naiz, euskararekiko atxikimendua, bihotza lantzea, oso gai korapilatsua da, eta teoriko guztik azaltzen digute mutur ugari dituela. Orduan gu ere hortan ari gara, hizkuntza jarrera horiek nola landu behar ditugun asmatu nahian. Teoria guztitatik edaten dugu, eta hau jarri dizuegu guri asko gustatzen zegulako. Lile Bachmann da, Europako hizkuntzen markoak duen teoriko horietako bat, eta teoria honetatik uler dezakegu ikastea plazer bilakatzen den egunean lortuko dugula ikasleak erakartzea, hau da, ikasleak motibatzea. Ikusten duzuenez, motivazioak bere bihotz eta arroxa kolore horrekin, bolatxo honen erdia hartzen du, eta hor gabiltza beti bueltaka aurrera ezin eginek eta motivazioa nola landu jakin gabe oraindik ere. Bueno, gu honetatik abiatzen gara ja zuzenean, eta motivazioen garrantzitsua baldin bada, guk zera azpimarratu nahi izaten dugu. Motivazioa ez dela bakarrik gelaz kanpoko jarduerak antolatzea. Hau da, ez da bakarriko lentzero, inauteriak, euskararen astea, eta abar. Horiek guztiak beharrezkoa baldin badira ere, gela barnean guri ikasleen askotariko motivazioak ezagutzeko bidea jorratu behar dugula uste dugu. Eta ja hasten gara 5 gauzatxo egiten ditugu motivazioa lantzeko irakaslekin. Jolik esan dizue oso praktikoa dela gure ikastaroa, eta orduan hasieran zuzenean hasten gara irakasleen hausnarketatik. Eta lehenengo gauza izatea, beraiei galdetzea, zer egiten duten gela barnean ikasleak motibatzeko. Baina ez euskararen motivazioaz bakarrik. Ikasleak oro har motibatzeko zer egiten duten. Edo galdera zuzenen bidez, edo egoera bat antzesteko eskatzen diegu. Hortikan, ateratzen dena eta oso politia da, irakasle guztik badakitela ondoko irakaslek zer egiten duten. Eta gehien bat ikasten dutena da, ondo funtzionatzen duten teknikak. Irakasle guztik ezagutzen dute ondokoa zer egiten duen. Bestela, benetan ez da informazio hori egiten. Hori ezagutu ondoren, gero kontraste egiteko teoriko batzuk ekartzen ditugu. Batetikan PNL-ren programazio neurolinguistikoaren Jean Gilberten liburuaren laburpena euskeratu dugu eta egokitu dugu, Motivar para aprender en el aula liburu horrena, eta gero neurozientziak dioena, hor mediku batzuk eta teoria eta energia positiboaren teoria ere geureganatu dugu eta hori lantzen dugu. Eta horrekin batera, gero jartzen diegu bideo bat. Duela 2 urte, hemen, jardunaldi hauetan egontzen Txema Mujikaren 10 minutuko bideo hori jartzen diegu, edo beste batzutan Ostolazarena, edo Iker Morenorena, edo ikastetxe bakoitzean dagoen irakasle taldearen arabera egokitutako bideo hori, baina izaten da beti kontrastea, osea, adibidez, Txema Mujikaren bideoa oso ongi dago, berak esaten duelako, ikasle ez dela epaitu behar, bere osotasunan kontuan izan behar dela, gelan giro goxoa sortu behar dela, euskeraz egitea behartzea alferrikakoa dela, limurtu, persuaditu egin behar ditugula, eta ikasleak sentitu behar dela, bera dela importantea. Eta oso ongi dator bideo hau, ze gero irakasleak kriston utxunea sentitzen du eta ez daki nondi jo. Eta gure lana izaten da eztabaida hori sortzea. Nondi jo aztertzen da gelan zer egin eta zer ez den egin behar ikusteko. Horrekin kontraste lana bukatu dugu, eta hurrengo pausoa, hurrengo ariketa izaten da role-playing bat, rol joko bat egiten dugu. Telpen oinarritua dagoena, taller espai linguistikoan, ez da, kit ezagutzen duzuen, Ferran Suaik eta Gema Sanginesek egin zuten hemen taller bat, eta guk hortikan rol joko bat hartu genuen. Orduan, irakaslek rol joko horren bidez, euren jokatzeko moduaz jabetzeko aukera dute. Guk jartzen ditugu papertxoak, eta orduan hor ikusten da oso ongi zer egiten dugun ez ezagunekin, lagunekin, etxean gaudenean, udaletxera joaten garenean, eta oso importante iruditzen zaigu benetan nola jokatzen dugun guk erorrek ikustea. Ze askotan euskeraz egiteko aukera dugunean gaztelaniaz egiten badugu guk. Zergatik eskatzen diegu ikaslei etengabe euskeraz egiteko beraiei lagunen artean ari direnean. Hau kontraesana da eta ikasleek hau badakite.
Orduan, guk nola eskatu dezakegu egiten ez duguna. Hori da gure planteamentua. Gaina askotan ikaslei oso modu txarrean eskatzen diegu. Gu behintzat, gure esperientziaren arabera eta irakasle taldetatik ateratzen denaren arabera, ikusi dugu askotan ikasleak gaztelaniaz egiten badio irakasleari, ez ikusiarena egiten zaiola, ondoko G eredura bidaltzen da, guk badugu gaztelaniazko eredura, eta orduan ikasleak bidaltzen dira ondoko ikastetxera, errespeto gutxiko jarrerak lantzen ditugula askotan. Eta uste dugu koherenteak izan behar dugula gure jokaerarekin. Role playing honek orduan balio digu batetik ikusteko ikasleak hartzen direla gure kontraesanetaz, eta bestetikan irakaslea bera ohartzeko eta gehien bat irakasle taldea ohartzeko zer dagoen horrez, ikastetxe horretan. Eta gero ja beste ariketa bat egiten dugu, horrekin bukatu da, irakasle batzuk haserretzen dira, ez zaile gustatzen, garbi uztea adibidez, bi irakasle baldin badia deredukoak eta ezkonduta daude eta umea dituzte, beraien artean etxean gaztelaniaz egiten dutela beste taldearen aurrean hori garbi azaltzea ez da gustoko izaten inoiz, baina gertatzen dira holakoak. Eta hori, fase hori bukatu ondoren, beste galdetegi bat pasatzen diegu ikastetxeko jokaera kolektiboa nolabait adosteko. Galdetegi horrek bi eremu hartzen ditu kontuan, gela barrukoa eta gelaz kanpokoa. Eta lau egoera planteatzen ditugu. Ikasleak euren arten gaztelaniaz ari direnean irakasleek zer egiten duten, gauza bere euskeraz ari dien ikasle horiek irakasleak zerbait egiten duen, irakasleari gaztelaniaz egiten dionean zer egiten duen irakasleak, eta ikasleen akatsak zuzentzeko ze trataera lantzen duten. Hori dena ikusten da irakasle bakoitzak betetzen du bere galdetegia, eta gero guk eskatzen dieguna da interbentzioak adosteko eta klaustroan onartzeko. Baina klaustroan onartu aurretik guk gure aholkuak ematen dizkegu. Aholkuak ere oso praktikoa dira. Jarrera goxoa eduki behar dela, erantzun positiboak eman behar diela, ikaslea errespetuz landu behar dela, inoiz ez dela behartu behar, eta galdera neutroak eta ikaslea kontuan izan da, eta bar. Orduan horrekin lortzen duguna da irakasleen hizkuntza jokaera positiboa eta bateratua izatea. Edo behintzat hori da bilatu nahi duguna. Eta hori da irakaslekin lantzen duguna. Zer gertatzen zen ikusi genuela, ikaslekin ere zerbait egin behar zela. Eta orduan, gelan ikaslekin euskararen egoeraren gaineko hausnarketa bideratzeko, lanean hasi ginen gu eta udaletako beste euskara teknikari batzuk. Gure ustez, ikasleak euskarara erakarri behar baldin baditugu, euskararen egoeraren gainean informazioa jaso behar dute, baino beraien hausnarketatik bideratu behar da hori ere, bai jakin behar dugu ikaslek ze pertzepzio duten. Eta honetarako lanean hasi ginen jarduera batzu sortzen, eta DBH-era mugatu dugu gure hasierako egitasmoa. Egunen baten lehen hezkuntzako 3. ziklora eta batxilergora edatu nahiko genuke, baina momentu honetan wiki baten sartzen ari gara, sortzen ditugun ariketak, handik eta hemendik biltzen ditugun esperientzia honak, eta orain ikastetxe batzuetan pilotaje eginen dugu, eta heldu den ikasturtean edo gustatuko litzaizuke denontzako irekia izatea eta argitaratzea. Jarduera anitz sartzen ari gara, hemen ikusten duzuen, wiki honetan jokoak, testuak, komikiak, irudiak, bideoak, mota askotariko jarduera dira. Eta gure ustez oso politak. Humorez jantzitak, kutsu negatibo guztia baztertuta, eta empatiazko eta autoestima igotzeko jarduerak planteatu ditugu. Baina ez dira zuten bora utzizuk. Bueno, baliabide hau, oraindik ez Joli, pasatzera. Baliabide sorta hau 3 multzotan sailkatu dugu, eta uste dut hau esatea importantea dela. Lehenengo multzoak, ez da zer ikusten, ongi. Lehenengo multzoa hiztuna bakarrik hartzen du kontuan, eta hor lantzen da ikaslearen hizkuntz historia, ze
arrazoia dituen hizkuntza hautatzeko orduan, bere hizkuntz gaitasuna eta bar. Bigarren multzoan talde hartu dugu kontuan. Hizkuntz gatazka, taldearen hizkuntza arauak, eta esate izuete, denbo guztin hausnarketara begira dago. Eta hirugarren multzoan euskara munduan sartu dugu, eta hor hizkuntz eskubideak, topikoak, aurreiritziak, hizkuntz berdintasuna, aniztasuna eta bar. Gure nahia da jarduera bakoitzaren azalpenarekin batera, ikaslearen ariketaz aparte, irakaslearen gida didaktiko bat ere egotea. Jarduera bakoitza nola landu behar den eta ikusteko. Eta ikusten duzuenez, honekin bukatuko du motivazioarena, egia baldin bada sentitzen dena, gelditu egiten dela eta esaten duguna ahaztu egiten dela, uste dugu hausnarketa hauetatik bizitutako hori geldituko dela ez bakarrik ikasle bakoitzaren mailan, baizik eta ikastaldean eta irakasle taldean ere bai. Bueno, eta orain bai, ahozkoarekin hasiko naiz. Bigarren partea ahozkoarena da, eta ahozkoa lantzea proposatzen dugu eskolaren zereginetako bat delako hizkuntza gaitasunak lantzea. Eta uste dugu benetan oso gutxi lantzen ditugula. Aitzaki asko bilatu ditzakegu testu liburua bukatu behar delako, kurrikulunak ez dulako progresio bat egiten eta ez dakigulako nola ebaluatu behar den, eta bar. Baina gure esku dago ahozkoa lantzea benetan euskararen erabilera bultzatu nahi baldin badugu. Ikasle askok gelan ez badute euskaraz egiten, ez dute hortik kanpo euskaraz egiteko aukerarik. Orduan gu proposatzen duguna da, ahozkoa era sistematikoan lantzea. Ikerketek diotenaren arabera, komunikazio gaitasun mugatu xamarra dute gure ikasleek. Eta euskaraz egiteko zailtasunen artean hori agertzen da behin eta berriz. Orduan guk prozesu berbera egiten dugu, eta ez dut hemen azalduko denborarik ez dudalako, baina galdetegi batekin hasten gara, ahozkoak gelan nola lantzen duten galdetzen diegu, eta hor hasten dira lehenengo arazoak. Agertzen da lantzen dutela, baina ez dago planifikatua, ez dago sistematizatua, helburua jartzen dituzten galdetzen diegunean, esaten digute baietz, baina oso helburu orokorra dira, ez dira helburu zehatzak, eta horrekin zer gertatzen da ezin dugula neurtu aurrera egiten den edo ez ahozkoan. Orduan, euskara sustatzeko bide ikastaro orokor honetatik, azkenean sortu dena beste bigarren ikastaro bada, eta orain hortan ari gara, iaz hasi ginen esperimentatzen, eta bigarren ikastaroa ahozkoa gelan irakastea da. Nola landu ahozkoa, zer landu, nola ebaluatu, eta bar. Eta esan behar dugu horretarako gu ere, trebatzen ari garela. Badaramatzagu 2 urte, handik eta hemendik ere edan dugu, irakurri dugu pila bat, Miker taldearen eskutik ere aritu gara, eta azkeneko 2 urte hauetan mintzola ahozko lantegiarekin ari gara, ahozkoaren lanketa hau aurrera nola eraman ikasteko. Eta guk ikasten duguna automatikoki ikastetxetara ematen dugu, eta kitxo. Hori da gure lan egiteko modua. Irakaslekin batera ikasten ari gara gu ere bai honetan. Orduan, orain esan dezakeguna da, gurean ahozkoaren gaia asko mugitzen ari dela. Denon esperientzia oso interesgarria gertatzen ari da, ikastetxen arteko trukaketak egiten ari gara, eta irakasleen praktika egokiak diseinatzen ari dira. Sekuentzia didaktikoa da, gure lan egiteko baliabide tresna, eta ebaluazioa ere sekuentziaren barnen kokatzen dugu. Ze gure ustez, ahozkoak metodo aldaketa bat eskatzen dut. Juan Luis Goikotxeak esaten zuen bezala, irakaskuntzaren verbalizazioaren bidetik joateko ordua iritsi zaigu. Urte batzuk beharko dira emaitzak ikusteko, gure emaitzak ez dira epe laburrekoak, baina espero dugu eta lan atxukun egiten baldin badugu eta modu koordinatuan, urte batzu barru egoera aldatuko zaigula.